Igandetik asteartera karroza ugari ibiliko zaizkigu Tolosako kaletan zehar, baina aurten zer ikusiko dugu? Orain jakingo dugu. Zuek aurten zeren inguruan prestatu duzu karroza? Pentsatu dugu panda hartza eta gero virusetaz ateatzea, ordenagailuko idea horrekin, panda azken binen virusai blokeatzeiena edo borratzena, eta idea eduki dugu eta karroza hortan egiten bentsat. Gutxi gora zenbat lagunatako zate? Horten juntatu gara, 4 kuadrilla eta izango da gutxi gora 60 bat pertsona. Eta egunerotako zate edo? Karroza ondi honekin igandea eta asteartea, eta gero gure kuadrilla 10 pertsonakoa, astelenen gure kabuz, gure idea batetaz. Eta zenbat demora makizu gutxi gora era prestaketa lanetan? Gutxi, oain dela gutxi hasi gaz, gu hain gazte izan da unibertsitateen da asko azterketak inibiliga, eta oain damakigu aste bete, materiala eta erosi, eta oain lanea, gatze egun denbora. Nik uste zaiteu jotasu lanen, zerta zateko zate horten, ze karroza izate prestatzen? Gure karroza oaindik deixente faltazta goiko guztia iteko, baina atea gardeu bi gauzetaz atea gardeu. Erdia atea gardeu zentral Garoñako zein tximenean nahi deuin, eta batzuk Garoñako langilez, eta beste aldeen frakineko tuboa da frakinez atea gardeu. Bi gauzataz ateako. Ez duna protesta? Protesta, pixkat reivindikazio zerra euke baino bai. Gutxi gora era zenbat laguneko kuadrilla osatuko duzu? Aurten 15 atea gardeu. Ez batzuk gehiago baina kanpoa juteie batzuk da bakizu. Aurten 15. Neska eta mutila geha. Eta lan asko hartu dituzue edo? Bai, lana dauke, baina guztua. Ikustezu aurrea di joala eta guztua itea. Margoketa lanak egiten harrapatu ditugu bi neska hauek, ea zer kontatzen diguten. Kaixo? Kaixo. Margoketa lanak egiten harrapatu zaiteu, biai. Mexiko aldera jo dezue edo? Bai, Mexiko nilako guna. Zenbat laguneko kuadrilla osatuko dezue horten? 23 geha. 23 golako bat. Eta dantza eta guzti edo? Bai, denakin bai. Koreografia guztia egin dauken. Ja, prest? Bai. Zenbat denborako lana edo izaten nahi da, gutxi gora bera? 3 aste hola, baina egunero etortzen nahi da. Eta gero ze egunetan ateako zate inauteritan edo? Igandea eta asteartea. Eta astelena disfrazatuta baina karroza gabe. Zuek nahiko aurreratu daukazue karroza, ezta? Bai, egia esan aurten nahiko goiz hasi ginen, ze karnabalak goizia eta beti bezala ez pasatzeko, pentsatu genuen goiz astea eta lehenko urten desente egin genuen estruktura eta aurten jagatzegu dekoratzea eta zain egin daukeu eta bizkana retokek ematen. Gutxi gora bera noiz hasi zineten, prestaketa lanetan? Lehenko urte bukaeran, ja hasi ginen materiala eta erosten, paretak eta tetxua eta nola reformatuta pentsatuta geneukan da, lehenko urte bukaeran, gutxura bera. Azte bete faltan, urtea bukatzeko. Eta zenbat laguneko kuadrilla edo bilduko zate? Karrozan 15 bat da, baina hemen lanen 5 o 6 da asko jota, baina garrantzitsu naztu zaigu, zein izango da gaia? Nahiko sekretoa da, karrozei bidatuta nabaritza zer da, baina bigarren zentzu batekin bate behar dut, hor txautziko dugu. Garrapatzen.